Egunon, Lorea Etxabe, mila esker Gipuzkoa Gaurrei emateagatik elkarrizketa hau. Pixkat aurkezpen txiki bat egingo dugu, aurten protagonista izan dian Arraun Lagunak taldeko kide garrantzitsu batena. Hemen bertan, San Juanen jaiua, 2000 urtean, maiatzaren 30-ean, orduan 24 urte dituzu. Arraun bidean, esango genuke, azkenen, aurrena 2019 goi mailan herriko taldeakin kostapen, eta gero ja 2008an gaur egunera arte, ja Arraun Lagunak taldean. Piskat elkarrizketan nahiko nuke piskat bi gai jorratu alde batetik arrauna, piskat nola ikusten dezun, eta gero ja piskat zure arlo pertsonala, piskat izaera eta bar. Lehenengo galdera nahiko nuke piskat aurtengoi buruz, azkenen denboraldi bat goiti beraino dominatu ezuna, azkenen hasi, deszentzuak, neguko proba horiek, baina batipat ja ekainen txapelketak goiti bera dominatuta, gero liga, bandera danak irabazita, eta azkenik kontxako bandera, temporada historiko bat bukatu ezunek. Orduan, nire galdera da, pixkat nola ikusi dezun aurten eta espero zenuen edo ez, olako indarrakin egotea. Ez dakigu askotan entrenatzen haste ganeguan, gure aurre denboraldia bino luze izatea, ez? 10 hilabete ingurutega entrenatzen jota fuego. Genekin ondo ibiliko ginela, ez? Azkenen datuk badazkagulako, baina azkenekin ze puntu arte ibiliko ginen ondo. Hasierako descenso izatea pixka tombola, talde guztik ezakagu helburu berdina, gu descenso dana eta esango nuke buruz entrenatu ondoren joan ginean, eta hala ere ondo eta zetzezkigun, seinale ona. Gio txapelketara aiatu eta tekniko kabixatu ziguten, izan daiteke emaitza honak ez izatea, gure prestaketa dago prestatuta ligarako. Hala ere iritsi eta bai Gipuzkoa, bai Euskadi, bai Espainiako txapelketan kriston paperen genuen, irazin genituen etxeako banderak, eta gio liga ondo hasi genuen, pixkat helburua izan ez, ligan ondo ibiltzea. Ondo, baina ze puntu arte ondo, azkenen bandera guztik irazitugu, eskapatu zaigun estropa zauzko bigarren jardunaldia izan da, gio kontxaiatu eta gaina irazi dugu, eta gaina irutze zait maila oso on batekin irazi duela dana. Oso arronago aurten dugun demoraldiaz. Bai, dudik ez, temporada historiako gehatuko dan temporada bat. Nahi nuzuke galdetu pixkat, emakumen arrauna, eta batipat emakumen arrauna Euskotren mailan, ez? Azkenen urte arraunzaleak urte askotan ezagutu dute gizonen arrauna, era bat zan, gaina garai baten, garai asko aldatu zen, baina hemen bertan, San Juan, San Pedroren arteko liskarrak eta pixkat bi herri gorgoian zaudenen arraun munduan, gero aldaketak etorri zen, Kantabria eta bar, eta orain dela urte batzuk ja emakumeak. Ja sartu ziren, eta horde evoluzioa da. De hecho, aurten nobedade izan da, 8 traineru bitan da egon zeatela. Nire galdera da, nola ikusten dezun emakumen egoera arraun munduan, ea konzeptu baloratua sentitzen zeaten. Euskotren eta Euskolabel movimentu horren barun, pixkanaka o baloratuta sentitzen zaten, eta pixka zuen papela nola ikuste zuen, joan dengo zuena 5 urten ja ezagutzen zuaz, eta pixka ze evoluzio ikusten dezun emakumen arraun hortan. Egia da maila asko onditzen nahi dela, ez? Eta horrek asko laguntzen du, ikustea estropadak geroz eta ikusgarriagoak izaten dira. Egia da, ACT mailan emakumeko indikan badakagula burrok askoeteko. Guk adibidez emakumezko treniru bat gehan ez gea parte. Ezin dugu bozkatu, ezin dugu ez gaude barne. 3 aldiz irabazi egun liga baten barne ez gea, pixkat ironikoa da, ez? Baina, alaren ikuste jendiak geroz eta gehiago jarretzen duela emakumeen arrauna, eta nik uste oso arroteko gauza bat dela, ikustea geroz eta maila handiagoa dago, estropada geroz eta onagoa dira, kalitatea asko hobetu da, eta nik uste bide honian goazela, bino, haindikan bide asko daula egiteko. Urrengo galdera pixkat jarraituz da, leheno aurreko galdera hau da, aldaketa batzuk egin dira, batipat bat nabarmena izan da, laukidetikan 8 pasazate, eta baina zuk pertsonalki zein hau da,
estropada nola antolatzeian, edo zenbat kide zeaten, edo luzaera, estropena eta bar, zuk zerbait ikustezu aldatzeko, hobetzeko, edo gaur egundakan estrukturak, hau da, bueno, bi luze, 8 talde, hori ja, zuk ja, optimo bezala ikustezu ondo, edo aldaketak sartuko zenituzke, zerbait sartzekotan. Nik uste 8 traineru ligan izatean aldaketa oso positiboa izan zala, azkenean joku gehiago emateolako, ez dela 4 puntukin azkenen jokatzezu ez, lehenengo azkenekora izango zena diferentzi gutxigo dago, eta bueno, 8 igual salseo gehiago emateu ez, lehenengo tandako bigarrena sartzea dakat, eta netzako positiboa izan zen. Distantziana betiko dilema, esategu, eske gizonezkok 4 luze dituzte, zuek 2, nahi pertsonalki, baditu alde honak 4 luze diteak, eta baditu... Barkatu, estropan bat indezu 4 aurten, ez? Espainiako txapelketa. Hori da. Eta, bueno, Espainiako txapelketan oso positibo izan zen, demostratu genula, bai, emakumagea 2 luze ditugu bino. Oso gai gara kalitatezko 4 luzeiteko. Ez ginela hor goizosua pasa, ez? Estropada bukatzeko. Hoi Donostian izan zen. Donostian izan zen, eta oso estropada honen genuen. Gauza honak eta txerra azkate, batzuk xangute igual gizonezkoena luzegia dela. Azkenian 20 minutura luzatzen den estropada bada. Bada hola margina gauza gehiago gertatzeko estropadan, bai. Baina, bueno, nik uste ere nahiko espektakularra dela 10 minutu pixka gehiagon. Ikustea ez, rirra gertatzen dena aldaketa dia kontatu gabe, badago arramlagunak aurretik eta geho tolosa pasatzea, geho hori joko aurreratzen jo. Badazkate gauza honak eta txarrak, nik uste bantxe bertan formatua dela, noiz bat aldatuko dan? Ez dakit, nik uste bia dakatela gauza hona. Hori arrazoi mate izute, hau da, telebistan espektakulu aldetikan, junda etorri horrek kontxan gertatzen da, kortxan luzeo dia, baina oso azkenen dia, 2 episodio bezala, jutako pelikula bat, agueltako beste bat, eta espektakulo aldetikan igual irabazi egiten du. Ikusgarriagoa dira, nik uste. Jun etorritea, azken 20 minutu dia, 3 tanda dia debe gizonezkotan, eta batzutan gertatzen da oso arraunzaleak hor mantenditzen dituzu telebista aurren, baina oso estianak askotan deskonektatu egin den dut. Eta igual neskena da errexo konsumitzen bezala. Bai, 10 minutu dia bakarrika. Nik ez dautzet, arrauna nahi asko gustatzen zait, eta mutien estropak ikustitugu, noski. Baina arrauna benetan bizitzen ez duen pertsona batek, seguraski azkeneko tanda atea, eta o komuna joangoa, o zehozte hartuko, momentu baten gaina bat eskatuko dut. Orduan karo, 20 minutuko margena da. Nik benetan bizitza ditut eta danak ikuste ditut eta ez aspertzen, baina benetan bizitzen ez duen pertsona atentzako igual astu nahi izan daiteke. Orduan ez dakit soluzioa dan emakumena luzatzea edo gizonena gutxitza. Baina, bueno, gaintxe bertan formatua hor dago, eta ez gira salsa horta sartuko. Baina, egia da... Zertu behar ez, gaur biak incluso bitan da, por ejemplo, izatea, eta bar, bueno, bai, hori evoluzioa behar jarraituko du. Galdetu nahi nizuke, gai bat oso singularra eta zure kasua dana, nik ez dakit beste kasurik dagoen, egongo da igual, baina ez dut ezagutzen, da alabarraunlaria eta aita entrenatzailea, ez? Claro, berezia, ez? Kanpotikan ikusita ez, bueno, berezia oso aurten bezalako urte baten oso sentimentu aldetikan badakit oso polita, ez? Oso polita, baino egunerokotasunean aita bat internalizatea izango ditu bere gauz onak, baina baita ere bere gauz azkenen, no? Ez dizute, bueno, ez dakit, nola ikusten dezun ze hori, figura hori, ez beha internatzaile bezala, hori badakigu, baina baizik eta hori, ez? Zu barruan egon da teknikoa edo erabakitzen duna zure aita kanpoan, hori, ze ikusten dezun, alde positiboa ze ikusten dezun da, alde esain politak ez diana zer izan lehiken, ez, egoera horrek. Grazia itoiaz, nik uste elkarrizketa guztietan berdina galdeziatela kuriosidadea delako, ez? Jo, nola ematen dezuten etxean, ez dakize, oso natural ematen dugu, oso natural benetan. Entrenatzaile bezala ekipua oso gustora dago, 4 urte daramazketa arraunen eta beti egon dia oso gustora. Egia da, ekipoa gustora ez dazen entrenatzaekin igual gogorrago izango zala, ez? Azkenean, entrenatzailea kritikatzen nahi da, baina zura eta da kritikatzen nahi dian hori, baina benetan miren zen dutela izugarri taldekidek, askotan igual kaina gehien amationan ni naiz, ez haizu, hau etzu ondo egin, ze hau igual ez dakize. Askotan ere agian, bada bidea komunikazio bat izateko talde arraunlari eta entrenatzaile artean, egia da guk taldean hori asko lantzen degula, teknikoak eta, bueno, azkagu pixkat representante batzuk taldian, barrun, horietako bat nina ez ziten dugu bozketa, temporada hasieran, pixkatiteko mezulari lana,
Ze igual beak ez ditun ikusten gauzak, edo sentimentu batzu zuek barrunt zaudetenak igual baita. Eta daude, txorradita asko, soluzionatu ezke igual indaitezkela kriston bola hundilla, baino ez dakit, aste artea txaldian entrena dakagu, talde erdiak lana daka edo turno aldatu berdu, goizian ite dakagu, txorradat ematen du bino jendiak askotan ez da usartzen esatia. Orduan dakagu zehau eta asko errezten du, igual hain gertukitzea, ez baita. Aldagelan komendatu dugu, aste artean ez dakit zeitia dakagu da, batzutan ezin da, ez da de color de rosa dana. Baina bintzat, bai. Komunikazio hori. Eta ematen dugu oso errez, nik uste arraunari bezala eskatzen dituzten baldintzak betetzen ditutela, askotan arraun aiteko aukera izatet, mereziotelako nik uste objetiboki, horrek ere asko errazten du, karo, agian kanpoan egon da, azkenen ez da danen errealitatea, arraunari asko kanpoan gatzeia, estropada asko, horrek asko errazten duta, pide un denbora aldeakin. Gauzak ondo joaztenen oso zaila diskutitzea, baina benetan oso natural ere ematen dugu, asko ezberdintzen dugu ere etxean aita da eta gero entrenatzaia. Baina elkarrizketan baten irakurri nizuen, ez dakit zu edo aitari, eta badakit anaia gaina igandean ACT ligara igota, baina arraunaz oso gutxi zuela, hori uste baten bat izuin etxekoari irakurri nizuen, uste aitari edo zuri irakurri nizuen. Nik 1000 aldiz esan dut, 1000 aldiz denetan, jendeak ez du sinisten, eta askotan gero igual ekipoko baten bat, torri etxea, pelikulatik uste eta elkartu gurasokin afaltzen, no lo que sea, eta ostras, egon gara txalde guztia zure etxean, entrenatzaileakin, eta nera mare bai arraun aldari zutxua da, eta azteu bat bera intzaz, ez berezu egon barnez dela entrenatzen, goiz osu eta gero atxaldeen etxen ere errak eta naia berdin, azkenean bukatzen dugu kokoteaino, eta San Juan herri txikia da, jende guztik daka zehoz esateko arraunei buruz, azte burun ondo eta azte burun gaizkita, etxai atzeza eta, zemuz lanian, azkenen ez teu bestela hortaz hitzaiten, bino klabean ikuste separatzia. Askotan benetan, aserretu gaetxian, alaba aita bezala, aserretu, benetan aserretu, iritsi entrenata bako eta bere kotxean, benetan, leku berdinetik anatea, leku iguala juteko, kotxe ez berdinen. Itzein gabe, aiatu entrenata eta el repaleo eta ados. Entrena bukatu, entzun berdena, etxe aiatu eta aserre jarraidu. Bino, entrenamendun, ekipoko parrasko ditute horrekin. Aserre bai, bino, aserre etxian edo aserre entrenatzei bezala, talderantziz. Entrenatzei bezala bronka euki, etxe aiatu, eta entrenamenduan gertatuena, nekin afalduko ez du, eta, ez dut galetzen zemuz entrena, ena ez izango falsa, baina, separatu inberda oso garrantzitsua da. 5 urte horiek komentatu deunak 2019 kostape gehiago arraun, beti izan da aita, edo izan dezu beste norbait, edo aita izan dezu beti oin arte? San Juango urte bakarren, euki genuen guruzne azpiroz entrenatzaile bezala, baina egia da, justo lan kontuengatikan ezentzula etorri. Eta orduan, eskua norbetek lagundu bertzun, eta zein da, aita. Gero, arram lagunak etetik handeitu ziatenean berez bazeuden bi entrenatzaile, Patxi eta Ekain, baina berdina zeuden lanekin eta aurrekin justo ezin zutela, beraz aita sartu zen. Orduan, beti eukideta aita, agian ofizialki ez dateratzen paperetan, baina beti eukideta aita entrenatzaile zela. Osea, ez dut bizitu arrauna aita gabe. Bukatzen juteko igual, aurtengo demoraldiko analiziz horrekin, eskatuko izut, aurten, zuk esan dezu ez, bila beti izate dituzu, bai mutilak eta bai neskak azkenen, pixkara astutzeko mundu honetaz, da gero ja, behin behobia pasata eta supongo más o menos horazte zeatela. Zuk aurten pixkazu dakazun bizipen asko eta gehienako erabat positibo izango aurtengo, baina momentu bat hola datorkizun aurtengua oso positiboa, momentu hori, ze posa sentitu nuen, izan leke kontxa, izan leke beste edozer. Eta momentu bat, ez hain ona, ez dakit badakasun aurten, baina aurtengoan zer, bi momentu izango txoke, uagoatzen ez oso netzako momentu pos gehiena sentitu nuna, edo hori badakazuela momentu ona txarra aurten. Bai, hasiko naiz txarretikan, ditut momentu asko txarrak, oso izorratu agona ez Lunbarretatik aurten. Aurten bertan. Bai, aurten bertan. Denboraldian 2 aldiz dut paroia
hilabete batekoa, ez da broma, oso Zei gaizki egon hilabetetan izan nintzen. zen, gutxi bera? Ba, justo lehenengo descensotan, bai. Zean, otxaila, Bai, martxua, gutxinez horioko descenso. garaion hartu nun izorratzeko, baina egin zait oso gogorra askotan entrenatzea iritsi eta ezin dut, pentsatzea ezin dut, edo entrenatzen egon eta lorea eta ena ondo aldaketa. Ditut oso momentu gogorra barne, bai. Eta positiboa hola, zehose dakazuna hola, kontxa, no? Kontxa, niretzako kontxa da oso berezia, eta bereziki, nire inguruan asko bizitzen den zerbait da, eta niri, beti izatet, arraunen jarraituko nuke bizitza osoan, ramplara jetxi, eta aurkitzagatik nire kuadrilla, nire ama, nire aita hor dago, nire anaiak, benetan, ezakizu ze emozio sentitzen duten gaina, beraiek ez daudenan, emozionatzen dira neregatik, eta hori bino gauza politagoa, ditut argazkiak nire lagunenak negarrez neregatik. Benetan, hori ezin da deskribatu. Eta hori asko, zuk gaztea zea, baina kontxa badakizu hori zure itatala izango zidan, garai baten, Ciudad de San Sebastián jartzezan baia erdin, eta jutezian arraunlarik, eta han emate zioten bandera, eta pixkat jendien aurren ez zuten iten. Oen ze polita dan baitare, pixkat bilak, no? Alde batetik, porque badakit ni gaina sorti izan nun han bertan izateko aurten, azkenen urtetan, eta bandera astintzen, eta hor moian batzutan ezagunak ikuste dituzue, eta kaso iten, eta han bertan, da gero, segido, traineru hartu, eta justu bertan, arramplara, eta han ja bezarkadak, eta... Gaina, guk lehenengo kontxera hasi genuen COVID garaian, beraz, ez zegoen inor, ramplan. Oikoa. Bai, oso hori gogorra izan zen, dana irabazizu ez kontxa, denak irabazi nahi deun estropada, bino ospatzeko zure taldekia bakarrikan. Bino beste bi urtetan normalak izan dela ez, publikoa irikiak, Ciudad San Sebastián santzun bezala, portu barru jarri dute eta nire kuadriakok beti hor mueien jartzea ondon, eta beti fitxatazkat, bi alditan horre ondialako eta ze polita. Aiatu trainerua utzi ez, Ciudad San Sebastián ondon, eta behatu eta bakit hor daudela. Gaina, kamiseta arroxa eta zapi urdinak egoten dira, eta superbolita, momentu hori superbolita da, mundu guztia txalotzen, 10.000 piragoa gotea ordanak, superbolita da, bino benetan ramplara jetxiera hori, izugarria da, izugarria. Piskat, leheno elkarrizketa horretik pixka komentatu deu, baina gogoeta ez aurtengo temporada ja baizik, eta piskat arraunak, goimailako arraunak banko fijoan emakumena. Piskat, Joseba Fernandezek hori komentatu deu, atzo edo Diario Baskon emantzun elkarrizketa baten komentatzezun, eta badakigu piskat arrauna ez dala bizitzen nahi momentu honenak, no? Jota kompetentzi gehiago dago beste kirolena, kirol berri, kirol igual, errezagok, hain sakrifikatuak ez. Nola ikusten duzu, pixkat, bai oraina eta bai etorkizuna, arraunari, emakumeen arraunari buruz, hau da, berak ajungo da, mantentzeko aukera ikustezu, berpiztu ingo da, indartu ingo da, nola ikusten duzu, pixkat, bizidegun gizarte honetan arrauna? Hemendik 10 urtea, nola ikustezu kontxa bat emakumeena, nola izango litzake? Nik uste, kirol berrien gauzaz dela, azkenian eskubaloia, futbola, igerik eta beti ondian zerbait izan da. Bai dela, geroz eta maila handiagoa eskatzen digute, geroz eta ordu gehiago dira, geroz eta entrenamenduko gorragoa dira. Orain dela urte batzuk arrauna egiten zuten emakumek seguron konturatuko dela ez berdintasun honetaz, ostras, orain entrenatzen da, askoz gehiago, askoz gogorrago, askoz exigenteago, askoz estropada gehiago dazkagu, baina baldintzak berdinak dira. Lana eta kirol kontzeptzio hori oso zaila da, oso zaila, jendeak ez du imaginatzen. Pentsa, udara guztia libre izan behar dezula edo lan baldintza izugarri onak. Asteburuak libre, atxaldetan libre entrenatzeko, juntzetez du lan batera, eta ez, nik lan inberdet. Astelehenetik ostiralea, Galiziran joan ostiraletan libre inberdet, kontxeko klasifikatoian ere libre berdet, oso zaila da. Eta nik uste aurrera pausu bat eman behar dela, horretan gure arraunlarien baldintzak hobetzen. Agian gizonezkoek pixkat baldintza honagoa dazkat diru kontutatikan, baina emakumeek oraindik oso prekario gaude, gutxiago kobratzen dugula mundu guztia daki, enaiz hartuko arraun gutxio edo gehieten dugun dilema, baina diru gutxiago jasotzen dugu temporada bukaeran, eta ostras, agian diru gehiago jasota lanarekin murrizketaren bat lehortu daiteke edo, baina oraintxe bertan gure egoera da oso prekarioa, maila handitu nahi dugu, baina nola.
esfortzu ekonomiko gabe, buelta pare bat eman beharko zen, hala ere nik uste 10 urtetan espero estropadak ikusi, eta esatea, ostra, neska hauek 2000 milioi buelta ematen azkite, nire estropaden rekorrak hautsi dituzte, izugarrizko estropadak iten nahi dira, begiraz kirolariak, nik uste hori izango dela, espero dut benetan, baina norendikan kaina asko sartu behar da. Berez pentsatzen de bai, hori lehen esan dizutena ez, ze baldintzak eta ze aldatu egila da, neskak jokatzen dezuela gizonen materialakin, o neurrikin, ez? Porque berez trainero horiek daude pentsatuta, betidanik askotan desateue, hogazak, zuko esan dezuna, persigio dakaten eta bat, klubak ezin dute, baina berez igual, baliabide baleok igual emakumeen beste diseinu bat bai eskatuko luke, ez, traineruak. Nik horrekin dilema txiki badakat, Gure taldean orokorrean nahiko handia gea. Ni txikia naiz, nahiko muskulatua gaude, pesa asko egiten ditugu, altua gea, danak ez, baina orokorrean bai. Beste taldetan asko presionatzen da pixu kontuarekin, jetxi pixua, ergalak egon, agian indar lan ez duten beste garatzen, ikusten delako gorputz. Orokorrean hitz egiten ari naiz, gure taldeak eta beste batzuk konparatzen ikusten da diferentzia. Ez dakazentzu asko, nik hau nire buruko zea bat da, emakumei pixua jeisteko kaina inbeste sartzia, inbeste agian oso argalagoak edo eza inbeste indar lana garatu, eta gero kejatzea, logikoa den bezala kejatu bergala, baina gizonezkoen baldintza berdinekin inberdegula erraun. Agian gure gorputzak moldatu behar ditugu gehiago eta gehiago garatu behar dugu gure indarra pixuz jeistea baino, zegia da gizonetan asko kaina handia sartzela pixua jeistakin, karo, baina egia da gizon batek gu baino gehiago pixatzen duela. Orduan, agian horrekin ere pare bat eman bartezkio. Agian, polita izango zen, gure materiala guri egokituta egotea, ez da errealitate bat. Agian, jake bai o bai, horrekin hori da, trenero batek ondoratzeko pixu batzuk horreta. Trenero batek ondoratzeko pixu ekiz behar du. Agian kaina sartu beharren argala, ze beste taldeko nahi arraunlari asko esan dute, aurten kriston kaina pixua jetzi. Agian justo kontraproduzentea da. Polita izango zela gure materiala izatea, guri egokitua nahi genuen gauzekin. Errealitate bat da? Ez. Treneroak oso garestea dira, arraunak oso garestea dira. Orduan agian, buelta bat eman barko zen, ez? Gizon asko ere argalak izango dira eta zer da gu egokitu behar gara trenerura, orduan... Gizonetan seguru... Danetik handago, zureitak hori pentsatzet oso ondo jakingo da gizonak izan zuten garai bat oso fiziko handiak ikusten zianak, 80tik gora, eta gero ja urte batzut, pixkat diseinu aldatu zen, platanito edo traineru hori, eta ja, Hondarribi bat, por ejemplo, hasi zen, 70 kiloko jendeakin oso azkar juten da, hor pixka paradigma de aldatu zen. Zelen ere arraunlari perfila, mundu guztian beti izatea, olako, baserriko gizona, armailu bat, eta orduan arraunlari ona zeinan, eta oain, olako armailu, txarra. Orduan agian... Ez dakit, zaila da. Hori da, baina, indezun hausnarketa egia da, azkenen, hau da, ez dago dirua, ideala ez da, baina badakizute bai o bai, gauzak asko aldatu arte horrekin jun behar dela, orduan igual izan behar da, pixkat, helburu bat izan lehike, hori bat, dakasun, hau da, arraunlari ekipo hori, fizikoki pixkat, egoera hortara, indar aldetikan, pixu aldetikan, eta bar, no? Espero urte batzutara, ukitzeagun nahi degun trainerua, eta klubakoitzak denbora, ez? Itxason arabera, segun ze ekipo, traineru bat izatea. Bizango zen, ideala, errealitate bat da, ez. Beraz, errealitate hontara egokitu behar gera, eta buelta pare bat eman marko diote beste entrenatzaileek agian. Arraunen atala bukatzeko azkenengo galdera bat, badakitze fetxetan gauden, irailen, eta urrengo urtea zitzeiten jartzia da, ja askotan kimera bat edo, porque aldaketak etortzen dira, arraunlari askok orain astu nahi dute, pixkat deskonektatu, pentsatzen hasi baino lehenu urrengo urtean eta bar, baina dakigun datu batzuk da, alde batetik, eta nire datuak ez ondo badaude uste baiet, datorrena da Gipuzkoarren dominio
handi bat, hau da, 8 taldetatik 7 gipuzkoarrak, Zumaia hilo da, eta gero Astillero, gehatu gana play-offen, da beste danak izango zate gipuzkoarrak. Bueno, ze aurre ikusi leike badakit oso gutxi dala, baina, bueno, nik baizu eta baizure kide bat kontxa egunean elkarrizkatu genuen, esan dizuen zuen aldetik bintzat, kontinuidade bat espero zala, eta aldaketa izatekotan gutxi izango zela, ez? Guk aldaketa gutxi izango ditugu, aurre ikusi daude behintzat, oraindik ez dugu bilera ofiziala egin, normalean bilera ofizial bat egiten da, esateko zenek bai, zenek ez, bueno, dudak... Demoral jasieran itzaten da. Ba, bueno, orain laizter ringo dugu, hasi binolen dena... Oporretala zeizuteko. Bai, dana ondo aklaratzeko, baina nik uste horren gurten dana ondo badijoa ere kaina amateko egongo gala, eta zesan Gipuzkoarri buruz, ez? Izugarria. Izugarria da. Gipuzkoako emakumeek zoze ezberdina jaten du, bino jaten duen hori funtzionatu largi dago. Zorion du Zumaiari, Zugarrizko liga indutela, kriston pila gure taldekide hoi bat irati Zumaian egon da urten arraunean, eta kriston pozgarri izan zan, gutzako, ez? Ba, ikusteko ez du, amengo arraunlarik babakagula kalitatea. Ba, arrauna, bueno, hausnarketa bat egin dugu, pixkat emakumeen arrauna, goi mailako arrauna nola dagoen, eta, bueno, geratzen diren minutu gutxi, ja pixkat, bueno, gai pertsonalak edo pixkat zure izaera edo pixkat gehiago jorratzeko galdera motxa dia, eta pixkat, bueno, erantzunak egin bezu motxak egin. Galdetuko nizuke, bizitzen dakasun referente bat, hau da, eozen arlotakoa, pixkato txikitatik izan dezuna, kirolatik kanpo, igual hobeto kirolatik kanpo, hasieran, hola, pertsonan bat hobetik gustatu zaintzuna, enpresa, gizarte, kultura, musika, mundutikan. Nik zango nire referenteak beti kirolariak izango ziela, azkenean kirolari amorratu, nik beti indet kirola, eta kirolari amorratuk referentzi bezala kirolari badakago azkenean, eta nik dudekan gabenera eta esango nuke. Igual tipikoa dela edo, baina niretzako da, bai pertsona bezala, bai entrenatzaile bezala, bai arraunlari bezala, oso ondo indula bere lana. Eta, bueno, entrenatzaile bezala demostratzen nahi da, oendikan, hortxe dagoela, punta-puntan, eta nire aita dudaikan gabe. Erakutsi izkit balore asko, ze gogorra den arrauna, ikasi berdela sofritzen, eta niretzako dudaikan gabe nire aita. Eta beste kiroletako bat, kirolari bat izan dezuela, bueno, zure izan zena bere fana edo, arraunetik kanpo izan lehik, esan dizut, ez dakit, izan dezuela baten bat txikitan, ez dakit, oso jarraitu zuen kirol bat, arrauna hasi aurretik edo ez zaizu etortzen hola. Nik judo iten nun arraunean hasi binolen, urte asko, justo judo utzi eta arraunean hasi nintzen. Bueno, judo utzi nun arraunean hasteagatik gan. Eta, hola, referentziak egia gaztean nintzala, bino, Sugoi Uriarte, hori gizon hori oso ondo ibilizan, baina gera judon ja gutxi dakatela galduta dakat pista gizon horrena, bino, egia esanen ez dela asko izan, norbait idolatratzeko, irutzute bakoitza bere bidea izan behar dela, eta referente bat, bino, bakoitza bere bidea bakoitza bere helburu jarri berditula. Bai, hortan totalmente ados. Gaur egun, bueno, ez da konsumitzen onbeste liburuak eta, baina ez dakit liburun bat irakurrezuna hola markatu dizuna, o zerbait izan dezuna joe baizu, nik guatzen nahi liburu bat edo ezea izan hola liburu salea. Albert Espinosan El Mundo Amarillo, bai? Lagun batek zekan etxean abandonatua. Hori irakurri zenun, gustatu. Baina bai. Hori igual errexu izango da hurrengo galdera. Pelikula edo serie bat, edo lengua edo markatu dizuna. Hau da, beti pelikula favorita. Bueno, seria hau pixka lotxagarria da, bino Pasión de Gavilanes. Txikitatik superfan ezen ez de Pasión de Gavilanes, eta ikusiot 2000 aliz, nelagunak zaparraitio bino, eta kitzea gustatzen zaiten nahi beste. Me encanta. Gari baten arrakazta asko zuten, ez dakit Venezuela edo Argentina nungo zidan. Bai. Eta pelikula bat hola izan dezu, hola, ez dakit, markatu dizuna, edo beti favorito bezala izan dezuna, edo motivatu dizuna? Spirit. Aitakin ikusten unezakit, familie nola nahiekin eta beti Spirit. Zakizea, bino, hoixen. Kanpoko lagun bat horri balitzake, Madrid tal, 2 egun pasatzea Euskadira,
lekun bat emango ziozuna, hola pixkat, bueno, ba, Bida honek. arroz sentitzeko, baino pasaitik kanpoa. Hau da, Ostras, San Juan esango nizun dudakan gabe. Kanpoa, alba da. Nei San Juan ondoren beti izan dut gehien gustatzen herria Hondarribia dela. Iruditzen zait superpolita Hondarribi pintxo batzuk hartzeko, buelta bat emateko, hondartzan bainitu bat emateko. Bino dudaikan gabe San Juan ekarriko nula, Dudaikan gabe. Bueno, beste pare bat galdera, da ja bukatzen jungo geha, ja ordu erdi bat egin deu. Pixkat, azkenengo, pertsona baten zer da, ze balorea da gehiena, pertsona baten ze baloratzezu ezaugarri hau da, gustatzen zait, leiala, alaia, diskretoa, pixkat, ze balore da asko importantzia asko emate, garantzia asko emate jozuna beste pertsona baten? Nik uste, pertsonalitatea izatea pertsona batek, karaktera dakan jendea gustatzen zait, ez atzetikan ibiltzen den horietakoa, pentsatzen duna, esaten duna egia esan. Osa, nahi hau eta arpegin esatea minaiten hauena. Ez ondo geratu eta gero enteratu gara atzetikan beste... Eta gustatzen zait, malauziakan jende hori itzen, eta haizu bainago ados honekin lorea. Ba, oso ondo irutzen zait nekin, gaina nahi diskutitza gustatzen zait. Modu legal batian, baina gustatzen zait. Baita leialtasuna, nire lagunak oso lagun kontsideratzen ditut, badakit honena opa diatela eta nik beraiei. Eta horrekin ere, zorte handia dakat egia esan. Ba, Lore, Txabe, mila esker, Gipuzkoa gaurri emandako elkarrizketa, temporada zoragarri izan da, deskantxatu, eta urrungo urten gehiago. Bai, espero eta. Eskerrik asko. Eskerrik asko.